baina goiz batean galdetu zion ispiluari. Pirutxo, nor da erreinuko gizonik ederrena? Roberto Zuri da, basoko etxean bizi da ipotxik, eta zuaina derragoa da. Kaixo, Anderea, zerbaitetan lagundu aldizazueke? Bai, noski. Abar, piladra! Bai, ez daia izango, nola ordea? Ondo entzun duzue bai, modu bakar bat gertatzen da, bakarra bizien basoan antidoto sortzen duen osagaia magikoa hartuko dezakegu. Horrela, Roberto Zuri esnatuko dugu. Beraz, Ipotxak eta printzesa basoran joan ziren adar bat bakarrekan. Baina bidetik aztiaren... Etxeraino? Orduan bere amonteak ina izan zuela kontatu ziren. Horretarako edoinak iztari bati laguntza eskatu zuela eta iztariak edukiturik ez zuela egin. Ezin diot inori etxean sartzen utzi. Bi potxek begatu didate. Sagarrak gainetik kendu nahi ditut. Eta bat oparituko dizut. Ez.